Sendagaien Europako agentziak baimendu dituen lehenengo bi txertoak RNA mezularian oinarrituta daude. Zer da hori? RNA mezularia da proteinak ekoizteko instrukzioak daramatzan molekula. Proteinak gero, zelularen ekoizpen zentroan egiten dira, erribosoman. Organismoaren informazio guztia zelula bakoitzaren DNA-an dago. Proteina bat ekoitzi behar duenean, adibidez hormona bat edo neurotransmisore bat, RNA mezulariaren bitartez ematen ditu instrukzioak eta erribosomak egiten du proteina hori. Txerto klasikoek birus osoa daramatzate inaktibatuta edo birusaren zatiren bat. Eta horrela, gorputzak sortzen ditu horren aurkako defentsak. Txerto hauek berriz instrukzioak bakarrik daramatzate. Eta gure zelulak dira proteinak ekoizten dituztenak instrukzio hauetan oinarrituta. Oso sinpleak eta errazak dira egiteko, baina oso desegonkorrak. Probatu izan du dira adibidez, Zika, Ebola, errabiari aurre egiteko eta baita tumore batzuetan ere bai, baina orain arte ez da lortu izan populazio osoa txertatzeko horrelako txertorik. Oraingoan egin dituzte kapsula moduko batzuk, lipidoz inguratu dituzte eta horrela bai lortzen dutela eman ahal izatea. Arazoa da oso temperatura baxua behar dituztela. Pfizerrenak adibidez, 70 gradu 0 azpitik eta Modernarenak 20 gradu 0 azpitik. Hauetaz aparte beste txerto batzuk ere egiten eta baimentzen ari dira eta hauek askoz ere temperatura arruntagoak behar dituzte eta horrek erraztuko du mundu osora zabaltzea eta azken finean ahalik eta populazio gehiena immunizatzea.